Así que konbidatu kasausia, ona gora etortzeko. Bueno, atzalde ondan hoi, posteko da benetan, horren beste jente ikustie eta Mondraberri babesa emuten ikustie hemen, danok bilduta. Eta, bueno, esan moruen eskerrik asko emanaldi honetara etorri, eta modu honetan Mondraberri zuen babesa emotia gaitxik. Bestalde zela ez, doki antzerkitan diai bihotzez emongura dotzau eskerrak, eskaintza eskuzabal honen bitxartez Mondraberri bere bultzara emotia gaitxik. Pasadan urte hau, bereziki latza izan da Mondraberriko arduradun eta langile ondako. Eta horren adibiderik muturrekoena izen zen martxoan egunkarixe itxi bihar izetie. Bapateko kolpien ostien, Mondraberri aurrera aterateko ametsa esan leike, euki gauen buruen ordun arte lanien ibilitxako kasetarixok. Eta gogu eta ilusinuek ekarri gaitxu ona. Bestalde, bidien aurrera itxeko ezinbesteko izen da udalak Mondraberri lagunketako hartutako konpromisue. Estreno barri duen urte honi, baikortasunez eitxen dutze gaurre, herrixen gertaketan denaz, informa gura ditugu herritxarrak, eta urte askotarako. Herriko talde ezberdinek eta norbanakuek sarie Mondraberrin parte oso importantie, eta eskerrak emun bihotzuegu zuetako bakotxai. Herritxarrek Mondraberri gertuko komunikabide daukien moruen, geuk asko estimatzen dau herritxarren gertutasun hori. Etorkizunai baikor begirakoetan badotzau ondiokan ez da udana inge, eta herritxarren laguntza biharresku eukiko aurrera itxeko. Gaurkuen, antzelan honetara etorritxe emondotzazue babesa Mondraberri. Eta jakin, egunkari honen bazkide laguntzaile itxeko aukera be badokotzuela, urtien diru kopuru txiki bat egunkari honetara bideratuta. Eskerrik asko beste behin, eta oin, elkarrekin kantatzera gonbidatzen zaituztegu. Eskerrik asko. Viva
Ezagitako egien, hori bortitzena.